Egunon, Natxo Pumero naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea administrazio zuzenbidean eta lurralde antolamendua azalduko dizuet ikuspuntu juridikotik. Lehenik, azaldu behar dizuet zeintzu diren oinarri juridikoak. Jabetza eskubideak ez hartuta badaude, herritarrek eskubideak izango dituzte eta gainera eskubide horiek kendu egin dizkioke administrazioak edota mugatu egin dizkioke. Kentzen baditu, desjabetzea izango da eta administrazioak beti ordaindu behar die kalte ordaina. Lurralde antolamendua normalean mugatzen da edo mugitzen da eskubidean mugatzeak orduan, beraz administrazioak planifikatu egin behar du lurralde antolamendua. Lurralde antolamenduaren kontzeptuari begira, lurzoruaren erabilerak finkatzen ditu, ezartzen ditu, bai? Eta gainera, kontuan hartu behar dugu, helburu horiek erdiesteko arlo ezberdinak ukitu behar dituela administrazioak, urak, kostaldeak, gure kasuan ondare kulturala, gizarte irizpideak, azpiegiturak eta bar. Gero, gaur egun, osotasunezko kontzeptuari heltzen dio administrazioak berak, kontuan hartu behar du ere administrazioak parte hartzea, herritarren desirak, herritarren desioak, nahiak, eta gainera beharrak, ez da, printzipio demokratikoari begira edo printzipio demokratikoaren arabera. Gero, gizartearen kohesioa, lurralde antolamendua oso garrantzitsua da, ze azken finean herritarren arteko loturak eta harremanak finkatu behar duelako eta hizkuntza da tresnarik garrantzitsuena horretarako. Gero, lurralde antolamendua arautzerako orduan eskumenak finkatu behar ditu, pixka bat zehaztu behar ditugu, eta noski, Euskal Autonomia Erkidegoak badauzka eskumena lurralde antolamendua arautzeko, alde batetik eta bestetik estatuak ere badauzka eskumen batzuk beste arlo batzuetan, adibidez kostaldeetan, adibidez uretan, beti ere ibaiak zeharkatzen badu autonomia erkidego bat baino gehiago, eta adibidez azpiegiturak, errepideak bezala, edo errepideak esaterako. Baina beraien artean, autonomia erkidegoa eta estatuaren artean koordinazioa behar dute. Beraz, estatuak kasu batzutan onartu behar du autonomia erkidegoak onartutako proiektu bat. Beraz, koordinatzeko moduak, koordinatzeko bideak beharrezkoak dira lurralde antolamendua eraikitzeko. Beste alde batean, lurralde antolamenduaren tresnak aipatu behar ditugu, noski, Euskal Autonomia Erkidegoan lehenik eta behin artezpideak ditugu, bigarrenik lurralde plan partzialak eta lurralde plan sektorialak. Artezpideak egiten dutena da, pixka bat lurzoruaren erabilaren araubide orokorra finkatzea, eta lurralde plan partzialak, nolabait esan da, azkenean udalaz gaindiko lurzoruaren erabileak finkatzen ditu eta lurralde plan sektorialak erreferentzia beti egingo dute arlo batean, uretan, kostaldetan, ondare kulturalean, errepideetan, eta bar. Artezpideak, lehenik eta behin, artezpideetan badauzkate lotesletasun zuzena, hau da, zuzenean aplikatu behar dira eta bete beharrekoak direla, zuzenean zeharkako lotesletazunean administrazioak berak arrazoitu behar du zergatik alde egiten duen artezpideek esandakotik, eta derrigorrezkoak ez direna, kasu horretan administrazioak betezik ez du beharrezko edo ez du arrazoitu behar zergatik alde egin duen horietatik. Lotesleak zeintzu dira, garrantzitsuenak direna, batez dira hauek, ez da? Lurralde plan partzialek ere bete behar dituzte artezpideek ezarritako zehaztapen guztiak, ez da? Erabileren matrizea, hau da, erabilera bakoitzeko, badago jarduera bat baimenduta dagoena edo debekatuta dagoena. Hori erabileren matrizean dago. Beraz, artezpideetan agertzen den matrize horretan agertzen dira zein erabilera egin daitezkeen
lurzoruan Euskal Autonomi Erkidegoan. Gero, etxebizitzarako lurraldearen zenbatekoa ere agertzen da artezpide lotesle batzuetan, 20. atalean eta 22. atalean. Eta prozedura garrantzitsuena da, prozeduran batez ere jendaurreko erakustaldia, parte hartzea, nola parte hartzen duen jendea, nola parte hartzen duten herritarrek, eta lurralde batzordaren txostena. Lurralde batzordaren txostena, kasu horretan loteslea da, administrazio eta interesdunei bidaltzen zaie, eta proiektu onartzen da. Baina proiektu hori ere jendaurreko erakustaldira eraman behar da, eta hemen jendeak bere iritziak, bere alegazioak aurkeztu ditzake behin-behineko onarpena egiten da, eta gero Eusko Jaurlaritzak berak onartzen du. Erregamenduak dira, dekretuaren bidez onartzen dira, artezpideak, beraz, naiz eta gobernuak onartu, beti jendeak badauka parte hartzeko aukera. Eta gero, artezpideek ere zehaztapen lotesleak ezartzen dituzte, eta horrek esan nahi du lur azalak arautzeko etxebizitzak, babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzerako orduan kontuan hartu behar da zer esaten duten, zer ezartzen duten artezpideek. Beraz, artezpideak lotesleak izango dira lurralde historikoentzako eta udal administrazioarentzako. Eta gainera, urbanizatu ezineko lurzoruetan, adibidez, nekazaritzan. Urbanizatu ezineko lurzoruetan, bakarrik nekazaritzari edo nekazaritza jardun behar da. Eta gero hizkuntza, zer eragina dauka hizkuntza artezpidetan, oso orokorra, funtsezko osagaia ez da, funtsezko osagai gisa ez da jasotzen, eta lurralde antolamenduan badauka garrantzia hizkuntza, adibidez telekomunikazioan, hemen agertzen dena, garraiobide sareetan, pertsonen arteko harremanetan, eta bar. Baina artezpidetan, gaur egun onartu diren artezpidetan, garrantzi handia ez zaio emoten hizkuntzari, eta dena den, artezpidetan beratan esaten da lurralde antolamenduaren beste plangintzan edo beste tresnietan garatu behar dela zer eragin daukan hizkuntza. Beraz, zehaztapenak orientagarriak dira, ez dira lotesleak. Hizkuntza artezpidetan aldakuntzan, kasu horretan artezpideak aldatzeko prozeduran gaude, eta gainera Euskal Hiria kontzeptuan apenas ez da sartzen hizkuntza, agertzen da hezkuntza, aisialdia sustatzeko kultura Euskal Hiria, baina Euskal Hiri horretan hizkuntzak badirudi ez daukala garrantzirik edo eraginik ez daukala. Ondare historiko gisa hartzen delako, edo kasu horretan administrazioari behar bada interesatzen zaio, ez igual hezkuntza bizia izatea hirian, baizik eta behar bada monumentu gisa edo ondare historiko gisa, baina ez da elementu bizia. Eta bukatzeko azkeneko bi diapositibetan badukagu lurralde plan partziala. Lurralde plan partzialetan kontuan hartu behar du plan hirigintzak beti bete behar dituela, lurralde plan partzial horiek, eta gainera udalazkaindiko lurzoruaren erabileak finkatzen ditu, baina dena den plan partzialek ezarritako beharrezko arauak bete behar dituztela udalek, ezta? Eta gainera hirigintza planak ere egokitu behar dira lurralde plan partzial horietara, beti. Eta azkenik lurralde plan partziala onartzeko prozeduretan kontuan hartu behar dugu lurralde antolamenduaren batzordearen irizpena, loteslea dena, gero administrazioa entzunaldea ematen zaie, eta aldizkaria proiektua hasierako onarpena behin eginda, proiektua behin onartuta, aldizkari ofizialean argitaratu behar da, eta gero jendaurreko erakustaldiaren izapidea burutu behar da jendeak parte har dezan. Gero azkenean
Eusko Jaurlaritzak behin betiko onarpena egingo du, berak onartu egingo du, baina berriz ere onartu aurretik lurralde antolamenduaren batzordeak onartu behar du eta bere onespena eman behar zaio proiektu horri. Bigarren zatia jarraituko dugu eta hasiko gara lurralde plan sektorialekin. Lurralde plan sektorialek zehazten dutena da arlo batzuetan lurzoruaren erabilera eta zein erabili egin dezakete pertsonek arlo horretan eta beti ere arlo hoiei lotutako sektoreetan. Nola onartzen dira lurralde plan sektorialak beti Eusko Jaurlaritzak onartu behar du eta gero kontuan hartu behar da kasu horretan prozedura parte hartzearen fasea desagertu egiten dela, baina lurralde antolamenduaren batzordea kasu horretan txostena eman behar du, onarpena eman behar dio proiektuari eta gero behin betiko onarpena egingo du beti Jaurlaritzak errepidetan, uretan, kostaldetan, ondare kulturalean, beti arlo horietan administrazioak zehaztu ditzake erabilerak eta gainera zein arau izan behar duen lurzoru horrek. Gero noski, aldizkari ofizialean argitaratu behar dela. Hirigintzan, noski, aztertu dugu lehenik eta behin zer gertatzen den Euskal Autonomi Erkidegoaren mailan eta gero jaitsi behar dugu udaletara, zer gertatzen den udalean. Udalean badakizue plan hirigintzak onartzen direla, baina kontuz Eusko Jaurlaritzak onartu behar dituela eta kasu batzutan lurralde historikoa. Eta kasu guztietan beti lurralde antolamenduaren batzordeak txostena onartu behar du eta txosten horrek baietza eman behar dio proiektuari, bestela ezin da onartu plan hirigintza. Lurralde antolamenduaren batzordeak zer kontrolatzen du? Artezpideak eta plan partzialak, lurralde plan partzialak eta gero plan sektorialak betetzen direla. Berak kontrolatzen du hori. Horregatik, printzipioz, udalek ez daukate askatasun handirik, baizik eta lurralde antolamenduak askatasun hori mugatzen duelako. Horregatik, irizpen loteslea ematen du. Gero, plan horiek, tresna horiek lurralde antolamendua arautzen duen tresna horiek egiteko, tresna horiek burutzeko beti faseak dauzkagu, urratsak dauzkagu, jendeak parte hartzeko eta informazio eskubidea egikaritzeko. Noski, informazioa egikaritzerako orduan, beti administrazio guztiek eman behar dizkiete herritarrei fase guztietan zein urrats, zein eskubide daukaten informazioa eskuratzeko. Adibidez, plan bat onartzen bada, kontuan hartu behar da plan horiei lotutako informazioa eskuratzeko eta kontsultatzeko aukera izan behar dutela herritar guztiek. Beraz, administrazioak plan hori edo informazio hori eskuratzeko urratsak, baliabideak eta bideak, moduak, administrazioak berak eman behar dizkiela argi dago, eta ikusten dugunez, ingurumenaren elementu fisikoak, planen eta arauen proiektuak eta ingurumenari eragiten dion edozein jarduketa proiektua, beti proiektu guztiak eskura izan behar dute herritar guztiek. Beharra, ez da, argitaratzeko beharra. Noski, proiekturen bat edo ateratzen bada, edo proiekturen bat administrazioak onartu nahi badu, beti aurretiaz argitaratu behar du eta herritarren eskura utzi behar du. Beti administrazioak kasu guztietan. Proiektua plan bat, plana behar bada, edo kasu batzutan eraikitzeko baimena, ez da? Hori garrantzitsua da, etxe bizitzak eraikitzak orduan, beti baimenak eskatu behar dira, eskaera horiek ere argitaratu behar dira, batez ere herritarrak parte har dezan, ez da? Kasu horretan, ez dago mugarik, edozein herritarrok parte har dezakegu prozedura guztietan. Beraz, ingurumenari lotutako informazio eskuratzeko laguntzeko gida bat garrantzitsua da. Administrazioak proiektua argitaratzerako orduan
beti herritarrari informazioa eman behar dio nola, esanez, edo azalduz, nola eskuratu behar duen, zein den prozedura eskuratzeko, eta zein eskubidea daukan herritarrak informazio hori eskuratzeko. Informazio hori administrazioak berak eman behar dio. Hori garrantzitsua da, batez ere, parte hartzerako orduan. Zer gehiago, beste beharrak, administrazioak laguntza eman behar dio, herritarrari, administrazioak esan behar dio, herritarrari adierazi behar dio, non dagoen, zein administrazioetan dagoen informazioa, eta modu horretan herritarrak eskura dezaki informazio hori eta berak badaki zein administrazioetan dagoen informazio hori. Laguntza juridikoa eskaini behar dio administrazioak berari eta horregatik informazioa eskuratu dezaki. Beitu prozedura eskemaren bidez. Lehenik eta behin eskabidea aurkeztu behar da, bai? Eta administrazioak erantzun behar dio. Erantzun behar dio nola? Informazioa entregatuz, informazioa emanez, zuzenean, edo informazioari uko eginez. Baina uko egiten badio, beti arrazoitu egin behar du. Zioetan oinarritu behar du administrazioak zergatik ez dion entregatzen informazioa. Eta erantzuten ez badu, noski, beti herritarrak jurisdikziora jotzeko aukera izango du. Eta ja bukatzeko, parte hartzeko urratsak planetan zein proiektuetan aipatu behar dira, ezta? Lehenik eta behin administrazioak argitaratu behar du informazioa pertsonek parte har dezaten, zein eskubide daukaten, zein prozedura jarraitu behar duten, zein subjektu parte har dezaketen, zein epetan, zein den parte hartzearen modalitatea, parte hartzearen bidea, kontsulta bat bada, edo alegazioak aurkeztea, eta gero administrazioak eman behar die herritar guztie aukera zertarako, alternatiba guztiak, proposamen guztiak posibleak izateko, aukera guztiak irekita daudelako. Justu momentu horretan aukera guztiak irekita dauden momentuan, herritarrak jakin behar du partea dezakela prozedura horretan. Gero, bigarrenik, alegazioak aurkezteko izapidea izan behar du, herritarrak, alegazio horiek behin aurkeztuta, administrazioak, bi modu dauzka, ez da, alegazio horiei erantzuteko, lehenik eta behin kasurik ez egitea, baina noski arrazoitu egin behar du zergatik, eta bestetik administrazioak berak proiektu horretan alternatiba horiek, proposamen horiek sartu ditzake eta parte hartzearen emaitzak argitaratu behar ditu aldizkari ofizialean. Proiektu horri buruzko aldizkari ofizialean. Irtenbidean edo ebazpenean bertan administrazioak azalduko du zeintzu diren parte hartzearen emaitzak, ebazpenean bertan, eta ebazpen hori argitaratu beharko du administrazioak. Planetan, plana onartzerako orduan, edota jarduera, pertsonak burututako jarduera aurrera eramateko.